egingo aldute. Kaixo. Apa, kaixo Edurne. Zemuz? Lan, ondo. Zuze lan? Ondo? Ondo. Bai? Zeran janaria. Ondo. Bai, ezta? Bai, bai. Flojo hasi gara, baina gero... Bai, hasieran esan eta jama, bai, baina gero oso ondo, bai. Postrea, azkenean bai asmatu duzu. Zen hori mafina... Ah, bale, bale. Azenario tarta. Bai, abida. Bai, horrek pizka dutzen hau, como, ui. Bai. Zeu guapo. Elegante, bai. Ba. Elegante. Kamisita, bai. Barrezka. Urduri dago, Bikote honek dute, baina nik uste ez dela berak autatutako, ez? Mutila. Edurneren dastamena limurtuta 22 puntu eskuratu ditu sukaldean Ibaik. Baina ez zaizkio urruti gelditu ez Andoni, 20 punturekin, ez da Borja ere 19rekin. Gabon, bikote. Kaixo. Gabon. Ez dizuet elkarrizketa moztu nahi, baina hemen da Edurnek orain arte gorde duen sekretu handia. Bai. Ai, bai, urduri? Bueno, pizkatxo bat. Pizkatxo bat. Bueno, ziur, Edurneri gehien gustatu zaiona zein den jakin nahi duzula. Eta bat egiten note duzuen, ez da? A ber. Tira ba, Edurne, hor dago sekretua, zuk lehen esan didazuna, ez da? Zuk erakutsi beharko diozu. Bai, ados? Bai, bai. Honegin bikote. Bai, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Bueno, guazen ikustea... Guazen ikustera, ea zer dagoen... Bai, taporen azpin, bai. Bai, urduri nago, Bai. Ea zer dagoen. Bueno. Joko basati bati Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet Legedi berriak idatzi Ah, bai, oso ondo, aukerak eta ona, Bea da. Eta urduri jarri da gainea. Bai, pozik, Bai, desagarratu, ez? Aginteak men egiten dizunetan Eskerrik asko, Aurkitu Eskerrik asko. hemen izan bai, ja, hasiera baten ez zinela igual nire lehengo aukera. Bai. Baina gero dia ikusten jo naizela, hola, bake asko transmitzen didazula, eta nahi hori supergantzitsua da, eta asko gustatzen zait. Gero da ikusiet oso seguru azteala sukalden behintzat. Bai, sukaldan, bai. Bai, oso ondo ikusi zaitu, horrek da bai, batentzia ditut. Ze, bueno, ja, beste batzuk, pixkat urdi goze dela, baina ez du beti zure txukuntasunan barruneta, eta horrek de bai asko gustatu zait. Egia da nekala hor, esperantza bat, de bai, Ibai izatea. Ez egia da, lasaian azela, eta, bueno, zugan be, ikusten da, zure irribarrean, eta aurpegi alaia, eta baita ere, bakea transmititzen duzula. Bai, bidazten da. Beraz, nik uste afari hona izango dugula, eta disfrutatuko dugu, ezta? Bai, azten brindu zatitea.